pentsa daik ez da, oso impactante izana, egia esan gaur goizera arte ez du jakin jaiotzez edo basauritarra zala. Minez eta amorruz eta zerrez. Basauriko herritarrak minduta atera dira kalera, goizean jakin dute Asturiasen hildako bi neskatoen aita bertakoa zela jaiotzez. Dozenaka lagunek 15 minutuko kontzentrazio isila egin dute goizean hilketa gaitzesteko. Argi dagoelako beste indarkeria kasu bat dela, emakumeenganako indarkeria kasu bat, kasu honetan umeak erabili ditu mina egiteko eta zentzu txarrenean ere. Eta orduan oso argi geneukan kalera atera behar ginela eta berriro ere 0:25 oraintxe bertan izan da, emakumeenganako indarkerian aurkako eguna, eta 3 egun eta gero jarraitzen dugu emakume hildakoa kontabilizatzen, eta hori penagarria da gaur egun. Bi neskatoen aita eta ustezko hiltzailea Basaurikoa zen jaiotzez, zehazki hemengoa Ariz auzokoa. Hala ere, Basauriko alkateak berak gaur jakinarazi duenez, 55 urteko gizonezkoa ez da hemen erroldatuta egon azken 30 urteetan, eta ez zeukan udalarekin inolako harremanik ere. Azken urteetan bertan bizi izan ezpada ere, familiako zenbait kide Basaurin bizi dira eta herria asaldatuta geratu da erabat.